Hau ekipo, gaurko gunien indar isometrikoa landuko. Hortarako, posizio bakoitza, estatiko mantenduko mugimendu barik. Eta plantxak eta lau hanketan landuko ditugu posizio hauek. Ados? Gogoratu, ariketa bakoitzian 20 segundu mantentzen, eta ariketa guztiak behin, birritan edo hirutan egiten, bale? Posizio bakoitza, maila zaila eta maila erresa. Ados? Zuek aukeratu. Hasten gare. 1. Maila zaila. Maila erresa. 2. Maila zaila. Maila erresa. 3. Beste aldera. Maila zaila. Maila erresa. 4. Eskue gainien, maila zaila. Maila erresa. 5. Maila zaila. Maila erresa. 6. Beste aldien, berdin. Maila zaila. Maila erresa. 7. Lau hanketan. Esku eta hanka baten gainien. Maila zaila, maila erresa, eta maila zaila belauna gainien. 8. Alderantziz. Maila erresa eta maila zaila belauna gainien. Hau da gaurkoz, dana, bale? Gogoratu, 20 segundu ariketa bakoitzien mantendu, eta animetan zuek ariketa guztiak birritan edo hirutan lantzen, bale? Hau ekipo!